zu esaltzeko. Meka hui zu esaten da honek. Hau esos, bari un gogoa zu esaltzeko. Bai, diretan, diretan. Baina hankasa hartuek, trajekin etorriek. Da? Esan, bai, bai, baina esan honi, espor, etorriko nitzela, espor. Azuta, elkarrizketa prestatzen, eta emezte konturekin ez. Ba, bera be, zein da kamara, zein da kamara, blanka, nuntzaude. Kamara, blanka, arrozo izen duen, bai, beha trajekin etorriko zala. Espor. Gaur egin deo, geho, izango ye komerik. Hori da, ez dut zen. Bueno, jarri, jarri, txentza odeta, jarri, jarri. Jarri. Erto ba. Bien, bien, bajo. Jarri, koño, koño. Ban, gogoa, bai. Bai. Ze, nahi duen esan bakoa izan. Jose Antonio eta Jose Antonio. Jose Antonio, bai, jarri. Zintzako da bain. Hori gaitxe da kontua, zintzako den galdera. Zait, zulenago jubilatu zinen. Jose Antonio Ardantza baina, baina biak lehendakari, bata lehendakari, jabestea lehendakari. Elkarren entzik baduzue? Baduzue? Antza. Antza, bai. Bueno, nik uste paietz. Izenetik azita, bintza Jose Antonio, Jose Antonio. Baina berak astiagoa, eta honi baino legeia bauko, eta bu. Animexarrekoa nire, utzi duzu. Bai, eh? Bai, baina Jose Antonio izena, importantea lehendakari izateko. Bai, jaune, atzea juten bagea, azten gea Jose Antonio Agirre. Jose Antonio Garaikotxea, Jose Antonio Arizkorreta, Jose Antonio Ardantza, eta guanguare Jose Antonio izangoa. Eta ez bada izen artistikoa Jose Antonio jarriko jo. Ba, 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 beharrezkoa. Da geho ba, bueno, biak ezkondoak, nik bi semea eta alaba, zuke bai. Baita, nik alaba eta semea. Nik alaba eta semea, behira. Bira, nire legoa alaba. Nire legoa alaba eta baita. Hori, zemuz gloria. Ondo, ondo, eskerrik asko. Ba, Portugaleten ikusi non, atzeneko aldiz. Olako ekin zauritako bat, lore sorta bat eman nion, maja zion, bea. Bai, maja, maja. Eskerrik asko, esangotza gero. Bai, bai, nek klarare alado, maja. Bai, ikusten nago dira. Klara, Jose Antonio Gretu, zer da importantea, lehen dakari hona izan. Ikusten nago dira bila. Blanka naztite, txuz, klara eta blanka diak. Dixdezia pixka bat omen dukaz. Bai, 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 bai. Eizteneke dismezikoa zelazte. Ia lebizkirena berena dan, hori arazu boi. Besteren bat egin urte duzen, besteren bat egin izena. Zer da bekarian kontu hori? Aizu ze, hori beste gai bat izin. Oi, guena da jene zeo nolako, eh? Lehen hortaz itzein dugu, eh? Bueno, ba hola xe, eta famili kontu, ze musemea eta ze muskoakata zaizkizu? Ondo, oso onak, oso onak, oso gustora. Nik gauza bat galdetu nahi zu, beti, beti, ez baita inon galdetzen hori. Ni lendagari izan itzen semeak eta oso gaizki pasa zuten. Bai, nire epe bai. Bai, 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 kalea tatzakon ez dia normalak. Ez dia normalak, ez dugu, askatasun normalik, ez egia da. Ez da, egia da, eta etxea jendako nolako muturrekin. Bai, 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 bai. Bai, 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 segi. Da, atxea, hau izateu eta hoi izateu eta hoi izateu eta hau nola esan dezu, eta hoi nola esan dezu, eta zer zatea nahizu. Bai, bai, bai. Ba, nire gauza berdin, berdin, berdina. Da, ez da erreza, eh? Ez, ez. Ez da erreza, nik baitu zolako merik. Izen Jon eta Gorka. Bai, zuriak ez dira. Bai, ez dira berdinak ez. Bueno, zerbait izan. Baina parez parera. Sasoi aldetik itantzera da bini petetan berdintzu, ez da? Berdintzu. Eta zurek zu lendakari izan zinenen gaztea, guandiken? Amala urte? Ba, amar urte mutilak eta amairu urte nesak. Bai. Hora zidira. Urdu problemak eta guane bai, eh? Bai. Zemea insumizu eta izait. Ba, ba, nire... Nire nao kontra, nao kontra. Garai, garaiko, gua, txekerra intzun izo dauzka eta beha intzun izo. Nerea objektorea. Zurea objektorea? Nerea objektorea baitere. Ondo, ahi gara. Erosu mutan ipetzen dut onia solda euska eta hori ebado dela, ja, bueno, alde batera, eta eskerra gorri. Zuke solda euska ingo zen duen? Ni bai. Nike bai? Ni bai. Nuen intzen duzu? Nike... Nik Arakan, Gasteizen, eta gero hemen Donosti, gero hemen Loiolan. Ba, entxufek, nik azere zen. Hortik azigea dut, Arakan, eharki. Itxi hau, Euskal.